Bazen behin Ahotsu izeneko gasteiztar gazte bat. Basoan bizi zen, Olaizu mendian nahi zuzen ere. Eta gazteen euskara erabilera sustatzen zuen Olabide ikastolan. Honek euskara zebiltzan ahots guztiak entzuten zituen. Egunez egun zebilen euskararen alde lanean. Baina Olabideko ikasle gehienek ez zuten euskara modu ohikoan erabiltzen. Ikastola hau gaur egun Gasteizen dauden ikastola guztien artetik zaharrenetarikoa da. Azkenaldi hortan, Ahotsu larrituta zebilen gazteriaren artean euskaraz erabilera gutxitzen joan zelako, Gasteizen batez ere. Ondorioz, bere bizilekua utzi eta Olabideko egoera aztertzera abiatu zen. Bidean zihoala, Euskal Herriaren aldeko kamisetak zituzten gazte talde bat ikusi zuen. Hori ikusi ostean, Olabiden arazorik ez egoela egungo uste zuen, baina egoera guztiz kontrakoa zen. Nahiz eta kanpotik hori ez iruditu, beraien ingurura abiatu zenean, erdera zabiltzala konturatu zen. Ahotsu, egoera horren aurrean larritu egin zen eta euskara erabiltzen ez zutelako. Egunak aurrera joan ala, Ahotsu gutxinaka gaixotzen hasi zen, eta berak ez inork ez zekiten zein zen gaixotasun horren abiapuntua. Olabideko ikasleak hortaz konturatu eta beraien erruatzera sumatu zuten. Egoera horren aurrean, ikasleak euskaraz hitz egiten hasi ziren, horrela Ahotsu sendatuko zelakoan. Ikasleak euskaraz zebiltzara ikusirik, Ahotsuk hobekuntza izugarri izan zuen, eta horren atzean euskara giro horren inguruan bizi izan zen pozik eta ala.